egoera bizitzen dute. Gaur egun, Frantziak eta Espainiak estatuan 483 preso politiko daude, espetxeetan. Frantziak estatuari dagokionez 105 preso ditugu gaur egun. 105 preso, gizon eta emazte, 32 preso dugu desberdinetan sakabanatuak. Gaur egun 2 preso bakartuak dira. Bata Joanen eta bestea Tarrazkonen. 13 espetxeetan binaka espetxeratuak ditugu kolektiboaren kide zonbait. Sakabanaketa egoera horrek senide eta familiarrak gogorki mugitzen ditu. Haien senideak bisitatu ahal izateko bidai luze eta egoerakiak egin dituzte. Horrek suposatzen dituen irrisku fisiko eta materialekin, eta horrek suposatzen duen kostu ekonomikoarekin. Tal preso politikoan kolektiboak ekimen bat iragarri du, ekimen hori gauzatzen manera sinple batean gauzatzen delarik, hau da, eskatzea haien euskal egiratzea. Estatu espainolan konkretuki Zabaiako presondegian espetxeratua izaiteko eskaera bideratu da, eta Frantziar estatuan euskal egiratzea eskatzen da argiki. Olatu dituzte kolektiboko kideek. Lehen txanda batean 70 urte goragoko presoek eta gaixotasun larriak dituzten presoek egin dute eskaera hori. Frantziar estatuari dagokionez momentuz ez daukagu 70 urte goragoko presorik, eta gaixotasunaren irizpideari begira, dakizuen bezala, Ibon Fernandez Iradik bere gaixotasuna dela eta juge d'application de peine delako horri, bere pena edo kondenaren suspentzio eskaera bat iragarriak, edo eskatuak. Nozat, frantsesoarekiko eskaerak apiriletik bideratuak izan dira. Euskal Herriratzea lehenago ere eskatu da, nahiz eta oraingo honetan daukan berezitasuna da, espetxe aldaketa eskaera formal baten bidea hautatu duela kolektiboak. Eskaera honen oinarri nagusia da haien eskubidea, haien etxetik gertu egoteko duten eskubidea. Beste alde batetik haien oinarria da nolabait euskal gizartearen eskaera ozena dela. Lege mailan ere ez dagoela inolako oinarririk, ez dagoela inolako araurik esaten duena presoek sakabanatuta egon behar dutela, edo ez dauka inolako, gaur egungo sakabanaketa egoerak ez dauka inolako oinarri juridikorik. Sakabanaketak defentsa eskubidea urratzen duela, maila gutxi daukatu dizue, baina adibide grafiko bat ematearren, esan behar dugu bagian baldintzateko askatasun bat prestatu nahi behar dugu kondenatu baten kasuan, joan behar dugula, edo Tarrazkon, edo Roan, edo Muran, edo horrelako espetxe batetara, gure defentsa eramaten diogun preso horrekin egon behar dugu, itzuli behar dugu, bere proiektua prestatu behar eta gero joan behar dugu Parisera, japaren gana, juge d'application de peine haren gana, dosierra ikusi ahal izateko eta epailearekin hitz egin ahal izateko, ez? Eta, prebentiboen kasuan berdinak gertatzen da, Lionen edo Poatierren ditugun presoen kasuan berdinak gertatzen da, behar dugu haien gana, gero galdeketak ditugu Parisen, eta gero Euskal Herrira itzuli behar dugu, haien senideekin egon nahi badugu, ez? Gai horrekin, gure Europa mailan ja helegite bat sortua badugu. Eskaerarekin sartuta zehatzean, pixka bat aipatzeko, presoek egiten duten eskaerak 3 atal ditu. Lehen atalean haien egoera pertsonalaren berri ematen dute, hau da ze espetxetan dauden, ze kondenatuen kasuan zenbateko kondena duten. Gerora egiten dutena da atal juridikoa, nolabait aipatzen dute, hau da nazioarteko eta Europa mailako legedi, itun eta hitzarmenetan oinarritzen dira eskaera egiteko. Eta azkenik, atal juridikoa ondotik egiten dutena da atal politikoa. Atal politikoan nolabaiteko adierazpen politikoa egiten dute,
egiten dutena da, politikoki kokatu, eta bat egiten dute era pertsonalean dagoeneko era kolektiboan egin duten aldarrikapenekin, hau da 2012ko ekainean egindako adierazpenarekin eta 2013ko abenduaren 28an, hilabete batzuk egindako adierazpenarekin. Lehen txanda hasi zen martxoa erdikaldean, bigarren txanda aste honetan hasi da, Estatu Espainolean preso direnak txanda autokatzen zaio nolait esateko, gutunak egiten ari direnak dira 20 urte preso daramatenak jada eta zuzendaritzako, kolektiboaren zuzendaritzako kide direnak, Estatu frantsesean eskatzen dutenak dira 10 urtetik gora daramatenak espetxean eta baita zuzendaritzako kide diren horiek. Prozedura azaltzerako orduan aipatu behar da, egiten dutena dela hori gutun bat, espetxeko zuzendariari bideratzen diote gutun hori, zuzendariak egin beharko duena da gutun hori jaso eta dosier bat osatu eskaeraren inguruan. Zuzendariak egin behar duena da espetxe mailako edo espetxeko estamentu ezberdinetako iritziak jaso beharko ditu. Iritzia eskatu behar dio ere juz aplikazion de pena, penen esekuzioaz arduratzen den epaileari eta baita fiskaltzari. Zuzendariak ere bere iritzi eman beharko du eta dosier hori bideratuko du gero kompetentea den organura. Kasu honetan nahi hitz egiten, kondenatuen kasuan Justizia Ministeritza da erabakitzen duena zuzenean, espetxe aldaketaren inguruan, eta prebentiboen kasuan beharrezkoa da presoaren dosieraz arduratzen den autoritate judizialaren oniritzia. Txanda honetan 20 preso inguru tokatzen da, Estatu frantsesean, 25 inguru. Orduan ikusi beharko da ondoren zer gertatzen den, oraindik goiz da ikusteko, bide ematen dieten ala ez eskaera hori akabadaketarekin amaitzeko ordua iritsi dela, espero dugu ezezko erantzunik ez jasotzea.